mekaniko bat izan da, esango dugu, azken momentu arte CNRS esaten dugu, Centro, nola esaten da, frantzesez, Centre National de Recherche Scientifique, eta Paris Dauphine Unibertsitateko Zeramade ikerketako zuzendaria izan da. Bera izan da ere bai, dela oso gutxi arte, esango nuke, hilabete batzuk arte ere bai, hemen apuntatuta daukat, matematika aplikatuaren eta industrialaren nazioarteko konseiluko lehendakaria hainbat urtetan izan da, eta hainbat Europako akademietako partaide da, ere bai, oraindik ere bai, eta baita ere bai gure Euskal Herrian daukagun jakiunde akademiaren arte eta zientzien akademiaren partaidea da ere bai. Orduan, eukiko dugu eta daukagu aukera horrelako pertsona han importante eta ospetsua guri fakultateko jendeari zuzenan eta zui ikasleoi hemendik sortua dena entzuteko. Eta gainaz hitz egingo digu gauza batetaz, zer da, matematika, zergatik matematikaren garrantzia. Zer leku guztietara iristen dela eta zer dagoen bere azpian. Maria Jesus, mesedez. Esker, ez dakit hau dagoen. Hau dago martxan bai. Mila esker aurkezpenagatik eta benetan oso pozik nago gaur hemen ikasleen artean eta duela 40 urte baino gehiago hemen nengoan ni ikasle bezala, zuek bezala. Oso desberdina zer unibertsitatearen borartan, baina leku berea da. Orduan nik egingo dodana gaur da pizkat propaganda itzaldia matematikari buruz eta batez ere matematikaren eraginez gure munduan. Barkatu nire euskera dago pizkat erdoilduta, hainbeste urte atxerrian, saiatzen naz euskeraz hitz egiten, baina ez da erreza batez ere gauza teknikoetan. Orduan, aukeratu dudan titulua da, ondo gordetako sekretua, egunero erabiltzen ditugun tresnen algoritmo eskutuak. Eta da, hitz egiteko horretaz, matematika gure bizitzan, gure eguneroko bizitzan daukan eraginez, eta jende gutxi daki horretaz, eta hori, batzuk hemen badakie, baina ez denak, eta orduan hori azaldu nahi dut adibideekin, noski ez dut egingo matematikarik gaurko hitzaldian. Orduan, hasiko naz esaldi horrekin. Matematika edonon aurkitzen da gaur egungo garapen teknologiko eta industrialetan. Eta hori esaten denean, jene esaten dau zer, matematika oso teorikoa eta abstraktua da, zergatik, zer dauka ikusteko matematika garapen teknologiko eta industrialekin. Eta ni saiatuko naz, adibidekin azaltzen baietz, benetan matematikaren eragina oso garrantzizkoa dela gaurko garapen teknologikoetan. Eta zergatik, 4 gako hitzak dagoz hori azaltzeko. Modelizazioa, simulazioa, optimizazioa eta datu ugariak. Eta saiatuko naz, hori azaltzen adibideekin hori motibatzeko. Modelizazioa gaz hasiko naz, azteko fizikako eta mekanikako ekuazio guztiak hizkuntza matematikoan idatzita daude. Adibidez, oso ezaguna dana, matematika klasikoan Newtonen legea, objektuen mugimendua azaltzen duena, edo Maxwellen ekuazioa elektromagnetismoaren atzean dagoena. Mekanika kuantikoan, Schrödinger ekuazioa oso ospetsua dana, atomo, molekulak, polimeroak eta hori guztien konportaera azaltzeko. Baina ez bakarrik gauza hauek, optikaren atzean, laserrak, errekuntza motorrak, uinen atzean, azaltzeko zelan funtzionatzen duen irratia, edo telebista, edo wifi, edo telefonoa, horren atzean, gauza horien atzean dauden legeak, ekuazio matematikoetan idazten dira. Adibide batzuk ipinitu ditut hemen, ez dituzue ulertu behar, baina ikusteko ze antza daukien ekuazio horiek. Orduan Newtonen ekuazioa oso simplea dana, eta seguru denok ikusi duzuena. Gero, Navier-Stokes ekuazioa ipini dotor, ekuazio honek esaten du likido bat, fluido bat nola mugitzen den. Fluido bat izan daiteke ura ibai batean, edo itsasoan, edo izan daiteke odola gure zainetan, edo izan daiteke
edozein fluido nola mugitzen dan, segun non dagoen, segun geometria, tutuen geometria nolakoa den, segun ze indar dauden fluidoren inguruan, eta barrez. Orduan, honelako ekuazio batek azaltzen du zelan mugitzen dan fluido bat. Schrödinger ekuazioa, oso famatua dena, natura mikroskopikoetan dauden fenomenoak azaltzeko, da Schrödinger ekuazioa ikusten dozue, igual ez dozue ulertzen ezer, baina oso simplea, da bakarrik linea bat. Eta honek azalduko du atomo eta molekula guztien portaera. Da nahiko, eta benetan ematen dau simplea dela, baina oso korapilatxua da, hau ikastea kasu konkretuetan. Baina ez da bakarrik fizikan edo mekanikan. Gaur egun, ekuazio edo modelo matematikoak, ez dira beti ekuazioa, batzutan dira modelo estatistikoak edo bestelako, baina modelo matematikoak gaur egun daude arlo guztietan. Adibidez, osasunean poster batzu daudoz hor kanpoan, hori azaltzen dutena, epidemiologian, adibidez, COVID-eko epidemia egondanean, prentsan irakurtzen zan, modelo matematikoak esaten dute datorren astean pikoa aukiko dugula, eta ez dakitzak zer. Modelo matematikoak ikasi zuten epidemiaren bilakaera, eta gobernuek begiratzen erabakitzen zuten, hautsi, jendea etxean, ez etxean, eta horrelako gauza. Biologian, ekologian adibidez, pentsatu dagoela, baso batean gaixotasun bat agertzen da, zuaitzetan. Eta orduan, horren kontra egin nahi da, baina hori egiteko jakin behar da nola edatuko da gaixotasuna, non ipintzeko tratamentua eta gauza horiek. Gauza horiek egiteko, erabiltzen dira ere bai modelo matematikoak. Beste kimikan, molekulen dinamikan, material adimenduak adibidez egiteko, diseinatzeko, hor matematika asko dago atxean. Noski ez dagoz bakarrik matematikariak, igualdia kimikariak edo fizikariak hori egiten edo ingeniariak. Baina matematika asko erabiltzen eta askotan ere matematikariak eurak beste espezialista batzuekin lan egiten. Garraioa, adibidez, garraioan matematika supergarrantzizkoa, ez bakarrik, trenak, autobusak, metro, aire garraioa, ez bakarrik hegazkin berriak diseinatu behar direnean, adibidez, baina ere bai logistikan, adibidez, enpresa batek nola antolatu, materiala, personala, jendea, ez dakizer, hori oso korapilatsua da, eta hor ere bai, kanpoan zegoen poster bat, horrelako logistika problema bat azaltzen. Energia produzitzeko, energia berriak adibidez, ez bakarri produzitzeko oso garrantzizkoa dena, garraiatzeko eta biltegiratzeko. Eta hor, oso problema korapilatsua dagoz, eta gauza multidisciplinarioak egin behar dira hori egiteko, eta adibidez gogoratzen daz nik Estatu Batuetan duela urte batzuk NSF da Estatu Batuetan dirua ematen duena zientzarako, eta orduan atera zuten programa oso handia, energia alternatiboak, bateria batez ere berriak sortzeko, eta diru hori eukitzeko, euki behar zen talde bat, eta talde horretan egon behar ziren ingenieroak, matematikoak eta kimikariak. Eta 3 talde horiek ez bat zeuden, dirurik ez zuten ematen. Ikusteko matematika behar dela ere bai, ez bakarrik fizika edo kimika edo ingenieritza. Ekonomian ere bai, osi pizkat harrigarriagoa, baina oso ezaguna da ekonomian ekonomistek matematika asko erabiltzen dute gaur egun euren modeloetan, baina aseguru etxeek ere bai erabiltzen dute matematika asko. Kriminologian, pizkat harrigarria ez da, bai, nik ezagutzen dut talde bat, Roman, kriminologia, ikasketa batzuk egiten dituzte modelo matematikoekin, jendetzaren mugimendua adibidez, gaur egun egiten bada antzerki bat edo sala oso handi bat adibidez, hor diseinatu behar da, nola egin, nola ipini zutabeak, non ipini ateak eta holan, arazo bat badago jendea alden harinen ateratzeko. Hori egiteko dagoz ere bai modelo matematikoak. Zautzen talde bat Parisen, orain enpresa txiki bat egin dabe, eta arkitektoekin eta lan egiten dute, horrelako diseinuak egiteko.
pizkat harrigarria da, jende askok ez du ulertuko horrelako antzerki handi bat egiten danean matematika behar dela diseinatzeko nola atera harin zala horretatik. Orduan, hizkuntza modelizazioa zari nintzen, orduan, hizkuntza matematikoan modelatzen dena, modelo batekin, ekuazio batzurekin, edo holan estadistikako modelo bat, eta abar, tresna matematikoakin aztertu eta ikasi behar da. Orduan, matematika behar da fenomeno guzti horiek ikasteko. Beraz, matematika ez da bakarrik zientziaren hizkuntza, ez da bakarrik idazten direla ekuazioak matematikazko simboloekin, baina berrikuntzaren hizkuntza ere bada. Orduan, orain modeloetaz hitz egin dut, orain helduko naiz bigarren gako hitzera. Eta zan simulazioa. Zer da simulazioa? Gaur egun ezin dira ia inoiz prototipoak egin. Adibidez, hegazkin berri bat egin behar da. Eta nahi da, harin joan, energia gutxi gastatu albadan, poluzinoa eskutsatu gehiegi, eta abar, ez? Orduan, hori diseinatzeko ezin dira probak egin, ezin dira prototipoak, ze hori garestiegia da, eta gainera ezin da, hau egingo du, nola funtzionatzen du? Ez da bil, hegazkiago ez da bil, egingo dugu beste bat, ez da posible, hori garestiegia da, eta orduan egiten dena da modeloak egitea, hegazkin berri bat egiteko adibidez, ez? Garbiago izateko, harinago, eta abar. Orduan, baina ekuazioak, modeloetan dauden ekuazioak, oso korapilatsua dira, eta ezin dira zehazki ebatzi. Inok ez daki nola modeloa oso komplexua da, eta orduan nola egin. Orduan egiten dena da ordenagailuak erabili. Baina nola erabili ordenagailu bat, honelako ekuazio bat ebazteko? Egiten dena da, guk esaten duguna, ekuazioa diskretizatu. Diskretizatu zer esan nahi du? Ekuazio batek zu pentsatu adibidez hemen daukogu karratu bat. Eta pentsatu nahi dugula ikasi berotzen bat ditugu hormak, nola edatzen dan beroa barruan. Adibide simplea da. Orduan, karratu baten puntuen kopurua infinitua da. Eta orduan, ekuazio bat egongo dela, eta ekuazio horrek izango du puntu bakoitzan nola edatzen dan beroa. Baina, puntuen kopurua infinitua denez, ezin dugu erabili ordenagailu bat. Ze ordenagailuek hartzen dituzte datu asko, baina datua itxela, baina kopurua oso handia izango da, baina infinitua ezin da izan. Orduan, egiten dena da, diskretizatzea ekuazioa edo modeloa. Zer esan nahi du? Idatzi beharrean gauza bat puntu guztietarako egiten dena da sare bat egin, eta sare baten puntuetan ikasi ekuazioa. Orduan, problemak ez du esango ze gertatzen den edo zein puntutan, baina esango duzu gertatuko da sare honetako adibidez puntuetan. Eta hemen egon behar zuen beste bat, baina ez da ateratzen, ez daki zergatik, hemen neunkan beste karratu bat, eta sarea zen askoz puntu gehiagorekin. Orduan, segun zenbat puntu sartzen duzun, daukozu hurbilketa hobeagoa, edo ez, daukozu puntu asko badituzu, hile denak dituzu. Puntu gutxi badituzu, hurbilketa ez da izango oso ona. Baina lana hori da, daukozue modelo bat jarraitua da, puntu guztietan, deskribatzen duena fenomeno bat, eta egiten dena da diskretizatu, idatzi sare baterako, hori ordinagailuari egiten dutxo, esaten zaio zer egin, hori esan nahi du algoritmo bat idatzi, algoritmo bat zer da erregela batzuk, ze egin behar dan modelo horrekin, ordinagailuari ematen zaio algoritmoa, eta orduan ordinagailuak emango digu ebazpen bat. Ebazpen hurbil bat, ez da izango zehatza, baina esango digu zerbait. Eta puntu gehiago baditugu, orduan hurbilketa hobeagoa eta hobeagoa izango da. Baina limite bat dago, oso hurbilketa ona nahi badugu, denbora gehiago eta diru gehiago kostatuko du. Hori da simulazioa. Da modelo bat eukitzea, diskretizatu, algoritmo bat idatzi eta ordinagailuarekin ebatzi, baina modu hurbiltzen pizkat soluzioa eukitzeko.
Hemen adibideekin hasiko naz, hemen dira benetako lanak industrian. Hemen ikasi nahi izan hegazkin baten inguruan, ze temperatura egoan hegan dagoenean, orduan hemen daukozue hegazkin osoa, hemen dago motore bat, eta hemen dago detalle bat. Eta gauza guztiak egin behar dira. Egin behar da, dena begiratu, baina gero detaileak ere bai ikusi behar dira, jakiteko nola berotuko dan, edo nola ibiliko dan, nola deformatuko dan metala, eta gauza asko ikasi behar dira, honelako hegazkin berri bat diseinatu nahi denean. Eta ikusten duzu, erakusten dut hau, ikusten duzu sarea daudela. Ikusten duzu hemen sare bat trianguloekin, hemen trianguloa dagoz, ez dakit ikusten dituzuen, baina trianguloa dagoz ere bai, hemen, ez dozu ikusten ezer, uste dut, baina bueno, karratua daude. Eta orduan ikusten dena, gauza interesgarria, da, begiratzen badozue, hemen hegazkinaren inguruan, puntu asko dagoz, trianguloa dira txiki-txikia, sarea da, benetan oso fina, ez? Eta hemen bazaudete, orduan sarea ez da bat ere fina. Zergatik, interesatzen zaiguna, gehien interesatzen zaiguna da, hemen hurbil zer gertatzen dan. Hemen gertatzen dena, influentzia dauka, dena ikasi behar da, baina guni nahi ditugu detaile gehiago hemen inguruan. Hemen ere bai ikusten duzue, sarea dala finagoa ertzen inguruan. Eta hemen ere bai, bueno, seguramente zer ikusten, baina ikusten da hemen sarea finagoa dala hemen, eta hemen lausoago. Eta orduan, zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du, problema honetan lan egin zuten personek, nahi zuten ordinagailu batean problema hau ikasi. Eta nahi zuten informazio asko euki hurbil gertatzen zanari buruz. Orduan, hau da simulazio bat. Modeloa izango da desberdila seguramente hemen, eta ez daki zer zan, temperatura nahi zuten, edo deformazioa, edo ez daki zer ikasten ari ziren, baina hau dira benetako simulazioak. Hemen dagoz beste batzuk, antzekoak, Milanon eginda, hemen gauza bera gutxi gora bera da. Zer nahi da? Jakin nahi dana da, objektu bat, hau izan daiteke, hegazkin bat, izan daiteke satelite bat, izan daiteke misil bat, edozein gauza egan egiten duena, ikusi nahi da, zer gertatzen da, segun altuera eta segun abiadura. Eta temperatura ikusten da koloretan. Gorria da bero, urdina da hotz, eta bueno, orduan, ikusi, begiratu hemen ere bai, hau da benetako simulazio ere bai. Hemen dago, hegazkin bat eta ze jakin nahi da. Jakin nahi da, hegazkin hori, ez dakite, 10.000 metrotan egan dagoenean, zenbat berotzen dan metala. Orduan, ikusten duzu hemen, muturrean, gorriago dagoelako, berotzen dalako gehiago. Bustanean, iezebez urdin da. Orduan, zergatik egiten da hau? Hau egiten da jakiteko hegazkin berri bat, egan egingo dauenean, eta biadura handian, edo ez dakit, zelan berotzen dan. Zergatik? Asko berotzen bada, agian metala deformatuko da, edo sua, egon daiteke, edo zer. Zer egiten da? Egiten dana da, material berezia erabiltzen da, berotuko diren lekuetan. Material horiek seguramente garestiagoa dira. Orduan, ez du merezi bustanean ipintzean material horiek, total hor ez da berotuko ezer. Orduan, simulazio hauek egiten dira, jakiteko gutxi gora bera, non berotzen dan gehiago hegazkina eta ze temperatura. Eta orduan, segun ze temperatura, erabiliko da material bat, edo beste bat, edo hola. Orduan, gauza hauek ezin dira egin benetan, ezin da, ala, bidali hegazkina, berotzen da, ez da berotzen. Normalean egiten dana da, simulazioak egitea, eta gero egiaztatuko da benetako hegazkinekin. Baina gauza hauek egiten dira ordinagailuetan, ez dira egiten benetako prototipoekin. Gauza hau berdina da, eta orduan hemen kalkulo desberdina daude, eta ikusten duzue, adibidez zona gorria, zona bero dagoen zona, desberdina da hemen, edo hemen zergatik, seguramente abiadura edo altuera desberdina zelako. Orduan gauza hauek egiten dira, hegazkina egin diseinatu baino lehenago, edo misila, edo satelitea, edo zen.
Hau dira ere bai, benetako lanak. Beste gauza bat, osasun munduan. Barkatu. Nola buelta, bai. Hau, beste lan bat da osasun munduan. Hau da, izan zen kontratu bat, matematikarien irrian lan egiten duten matematikarien baten artean, eta farmazeutika bat. Zer zen, badirudi oso problema simplea dela, baina ez da bat ere simplea. Farmazeutika horrek diseinatu nahi zuen hobeto euren espraiak. Adibidez, arazo bat badauko zue, edo asma, edo ez daki zer, badauko zue, eta orduan bentolina edo esprai batetan zerbait hartzen duzu, ez? Bueno, nahi zuten jakin nola diseinatu ondo espraiak edo beto, gaz hori inhalatzen duzuen gaza ondo joateko benetan tutu txikietara, ze, klaro, lehenengo lago laringe, trakea, eta ez dakize bronkioak eta bronkiolak eta holan, eta orduan, esprai oso ondo egindaz badago, gaza geldituko da hemen eta ez da sartuko benetan birikietan. Orduan nahi zuten, ikusi nola edatzen zan gaz hori birikietan, segun tanten diametroa, segun densitatea, segun espraiaren forma eta holan. Orduan, lan hori izan zen nahiko konplexua zergatik, gaz bat dira tanta txikitsuak, ez? Eta orduan, gaza ez da edatzen berdin, tutu handi batean, trakean adibidez, o laringean, edo bronkioetan edo bronkioloetan. Modelo matematikoa desberdinak erabiltzen dira segun tutuak oso estuak diren edo luzeagoak, ez? Eta orduan, modelo desberdinak erabili, akoplatu, ikasi, segun tantak nolze diametro eta azkenean, farmazeutikari eman zioten erresultatua esaten, ondo sartzeko birikietan gaza behar duzue hau eta hau eta hau. Hori izan zen ikasketa bat, hori konkreto bat, kontrato bat farmazeutikarekin. Beste gauza bat da hau, igual urrengora joango gara, hau. Hau zer da? Hau da bidain virtual bat aorta batean. Pentsatu, kardiologo batek pentsatzen duela, zure aorta ez dagoela ondo, agian estuegi, agian zerbait dago hor, odola ez da ondo pasatzen, eta orduan ikusi nahi dute segertatzen dan. Edo koloskopia bat zure kolonean, askotan egiten dutena. Zer egiten da hori ikusteko? Hori ikusteko sartzen dituzte kamarak, tresnak eta holan. Eta ez da oso atsegina, arrisku batzu daude, eta orduan lan hau, da nire lankide bat hau nire departamentoan egiten du lan, Logankoen, Philips enpresarekin dago lanean. Eta idea da, lehenengo endoskopia egitea virtualki. Orduan, medikua egongo daan, ikusiko da, orain ikusiko dugu berriz. Lortzen dodan. Orain ikusiko dugu berriz. Ikusten duzue? Aortatik goaz, bidai bat. Baina, hau, medikuak egin ikusi dezake, sartu gabe, kamerarik sartu gabe, bakarrik eskaner berezi batekin, eta algoritmo batekin. Orduan, medikuak hau ikusten dau, eta izaten zuk ez daukazu arazorik aortan, oso ondo dago, etxera joan eta agur. Eta, tipuak ez dauki kamerarik ezebez barruan, osea, asko seguruago, eta asko sarinago eta dena. Gero, arazo bat badago, orduan sartuko dira tresnekin zerbait konpontzeko, stent bat ikipentzeko, edo bypass bat, edo zer. Baina lehenengo endoskopia, kontroleko endoskopiak egingo dira virtualki etorkizunean. Eta hau dago benetan oso ondo guztiontzat, ez? Eta hau dago Logankoen eta bere taldearekin dago Philipsekin eskaner berri hori diseinatzen eta berarekin doazen algoritmoak diseinatzen ere bai. Hirugarren gakoitza zen optimizazioa. Optimizatzean ikusten denok dakizuela zer esan nahi duen, naturak denbora osoan optimizatzen du dena. Baina guk ere bai, eta enpresek eta bankuek eta seguruetxeek denok optimizatzen dugu dena. Ze optimizatzen dugu? Optimizatzen dugu ditugu salneurriak, edo kostua, edo forma, edo denbora. Denok optimizatzen ari gara denbora guztian gauzak bizitzen. Horrek, esan nahi du, aukeratzea gauzarik onena.
segun kriterioak zeintzu dira, noski kriterioa desberdina dira egoera desberdinetan. Orduan adibide bat emango dizuet. Adibidea da ere bai kardiologiakoa, hau da bypass bat. Bypass, ez dakit nola esaten den euskeraz, bypass bat da zer da? Hemen dago arteria bat. Eta arteria hau, arrazoi batengatik, oso estu dago edo itxita dago hemen. Itxita dago eta odola ez da pasatzen ondo. Pasatzen da oso txarto, eta orduan persona txarto dago, aixorik eta arriskuarekin hiltzeko. Orduan egiten dena, edo stent bat ipini, askotan egiten dena, edo kasu grabeenetan egiten dena da bypass bat egin. Bypass bat da arteria zati bat artifiziala, josi, eta orduan odola ez da joango ja hemendik, ze ez dago lekurik, baina ipiniko diote gaixoari zati bat artifiziala, eta orduan odola hemendik pasatu beharrean, pasatuko da bypassetik. Hori da ideia. Baina medikuek ikusi zuten, bypassak egiten, hilabete batzu pasauta edo urte bete edo urte bi pasatuta, berriz arazoak. Eta ez zuten ulertzen zergatik berriz arazo bat, berriz bypass bat, edo hiltzen ziren, edo arazoa zegoen. Orduan, hemen egin da ikasketa bat, Italian Milanon, matematikari batzuk, Milanoko Politeknikokoak, kardiologo talde batekin, egin zuten ikasketa hau ulertzeko ze gertatzen zen. Zergatik zegoen arazoa, bypass bat ipinita gero, igual urte bat pasatuta, eta berriz arazoa. Eta ulertu zen, simulazio honetan ikusi da oso ondo ze gertatzen da. Hemen dago bypass bat. Hau zan arteria itxita dagoena, hemendik itxita egongo da, eta orduan ipini da bypassa. Eta egin dute, erabili dute, hau dago, ez haude lanean pertsonekin, ze hori ezin da egin, gainera, baina, etikoki ezin da egin, baina hau egiten da, persona bat hor egongo baliz bezala, baina ordinagailu batekin, modelo batekin. Orduan, modeloak ze erabiltzen dau? Erabiltzen dau, lehen ikusi dugun Navier-Stokes ekuazioa deskribatzeko odolaren mugimendua, tutu batean. Eta orduan, hemen ikusten da bypassa, angulo batekin, angulo txiki batekin ikusten dozue, eta hemen anguloa arteria, eta bypassaren artean anguloa handiagoa da. Eta zer ikusten da? Ondo ikusten da, zein dan arazoa. Angula txikia badago, odola dator bypassetik, baina ona helduta, gertatzen dena da, zurrunbiloak egiten direla, eta zurrunbilo hauek ez dira onak, ze apurka-apurka odolak utziko ditu gauzak, eta berriz itxiko da arteria hori. Zurrunbilo horiek ez dira onak. Orduan, ulertu zuten zergatik, medikuek hau ikusita, ulertu zuten zergatik zegoen arazoa. Eta zegoen arazoa angulo txikia bada. Angulo handiagoa bada ikusten dozue, odola hemendi dator, eta segitzen du aurrera, eta ez dago ez zurrunbilorik ez ezer oso garbi doa aurrera. Orduan, ulertu zuten simulazio hauekin, bypass eta arteriaren artean, nahiko handia izan behar zuela. Eta orduan, optimizatu alda, seger ordinagailuan, jokatu alda angulo horrekin, eta ikusi zein dan onena. Eta orduan, kardiologo gero, hori segitu aldabe, egongo dira artikuluak, aldizkari medikoetan, eta holan, azaltzen anguloa nahiko handia izan behar dau, arazorik ez egoteko. Hemen zer dago? Hemen dago modelizazioa, ze modelo bat dago hor, atzean, diskretizazioa bera simulazioa ordinagailuan, eta gero optimizatu behar da anguloa, kasu honetan, hau eukitzeko eta hau ez eukitzeko, ze hau da arriskugarria. Hemen ikusten duzue nola egiten dan lana ordinagailuarekin, modelo batekin, eta optimizatu nahi da. Hau da beste osasuneko mundua utziko dugu, ze beti da pizkat, holan, zaila. Eta orduan, hau da pizkat, deporte eta holan. Proiektu hau da Alingi proiektua, deitzen dana hau. Da Alingi da elkarte, ez dakinik, ez dut ulertu elkarte bat dana Suizako, elkarte edo enpresa, nik uste dut erdi, eta egiten dutena da belauntziak, lehiaketarako belauntziak egiten dituzte. Eta parte hartzen dute konkursoetan, eta lehiaketan, eta hori guztian. Orduan, Alingikoek ez daki nola, ezagutu zuten, Lausanako Politeknikoan, Alfio Quarteroni da matematikari oso ezaguna, eta
joan ziren berarekin hitz egitera, eta esan zioten, begira, gu nahi dugu belaontzi berri bat, katamaran bat, nahi zuten, katamaran berri bat, zuk ikusi, o zuek ikusi, nola egin. Aukeratu alduzue material berriak, forma berriak, nahi duzuena, baina gu nahi dugu onena, munduko onena, eta nahi dugu sariak erabazi eta lehiaketak erabazi eta holan. Nik uste gero, claro, oso ona bada gero saltzen da hobeto belautzi hori. Bueno, orduan, hitz egin zuten, nik hitz egin dute Alfio Kuarteronigaz proiektu honetaz, eta orduan esan zioten, erabili nahi duzuena, dirua daukogu, nahi dugu onena, katamaran onena. Orduan, Kuarteronien taldea egon zan lanean, horretan urte bat baino gehiago, eta orduan denarekin jokatu zuten, materialak, forma, dena, eta erabil behar zituzten modelo asko, modeloa itsasorako, uinak, atmosfera, haizea, ez daki zer dena. Orduan, erabaki zuten, ze materiala kroskoarentzat, ze materiala belentzat, zer dena aukeratu, dena egin zuten modelatu, simulatu eta optimizatu. Azkenean, egin zuten belauntzi bat, diseinu bat. Eta Alingiri eman zioten diseinu hori. Diseinua hau da benetakoa, hau dira argazkiak. Bueno, pues, belauntzi honek erabaki zuen. Amerikaz Cup, nik ez dut ezautzen ezertaz honetaz, baina zan didate dela lehiaketa handiena munduan. Irabazi zuten 2 urtean, segituan, Amerikaz Cup. Honek, katamaran honek. Eta gero beste sari asko. Orduan hau da propaganda handia, baina da jendeak ez daki. Osea, belauntzi honen atzean, matematika, pilo dago modeloak denarako. Optimizazio handia eta dena. Osea, hau ikusten badozue eta oso ospetsua eta sari asko eta holan, eta diseinua izan da, ez ingeniariak, diseinua egin dute matematikariak. Osea, da nahiko harrigarria, ez? Bueno, beste gauza batzuk, adibidez, beste mundu batera pasatuko naz orain, irudien mundura. Zergatik, irudien munduan, azkenengo urteetan, oso aurrerapen handiak egin dira matematikari esker. Ikusi hemen adibide batzuk. Adibide hau da, irudia garbitzeko. Ikusten duzu hemen eskerrean, bueno, ez da ikusten oso ondo, hemen igual ikusten da hobeto, ikusten dituzue argazki hauek, eta oso zigin, ez, puntutxu, zikin dagoz, daude argazki hauek. Eta eskumean ikusten duzue gauza bera, baina garbituta, ez dago punturik, ez dago ezer, garbitu da. Ze gertatu da honen eta honen artean? Hor gertatu dena da, algoritmo batek, lan egin duela, hau garbitzeko. Eta zer esan nahi du garbitzea? Algoritmo horre jakin behar dau, nola bereiztu teien artean eta puntuen artean. Kendu nahi ditu puntuak, baina ez teiak. Eta orduan hori nola egin ulertzeko, modelo on bat topatu behar da, eta gero algoritmoa idatzi, eta gero implementatu, eta bar. Orduan, irudien garbitzea gaur egun egiten da oso errez, algoritmo asko dagoz, eta erabiltzen da gure telefonoetan. Adibidez, mugituta badago pizkat irudia, algoritmo badago barruan gure telefonoetan egiten duena, garbitzen duena. Beste gauza bat da, hau garbitzea ere, bai da, begira lore hau. Lore hau ikusten da lore bat dala, baina dago benetan argazkia super txarra, ez? Eta hemen dagoz, 3 garbiketa desberdinak. Ikusten duzu hemen, hau garbi dago, baina benetan lorea gizajoa ez daiko oso ondo ikusten. Hau, hobeto dago, nahiko ondo ikusten da, garbitu da hile zarata gehienak kendu da, puntu gehienak kendu dira, baina galdu da pizka, detaile pizka galdu dira, pistiloak ez dira ondo ikusten, eta bar. Eta hemen ikusten duzue, hau dago superondo. Ez da galdu, lorea dago superondo, detaile guztia daude superondo, eta zarata guztia kendu da. Hau dira 3 garbiketa desberdinak. Eta ze da aldea horren artean? Aldea da denbora, aldea da algoritmoa. Hau egiten zen duela 30 urte edo,
edo 40, 30 igual, duela 30 urte, hau egiten zan argazki bat garbitzeko. Osea, garbitzen bazan, aldi berean galtzen zan dena, galtzen ziren ertza, galtzen zan dena, osea, garbitzean, galtzen zan asko. Gero, egin zan hau, eta gaur egun egin daiteke hau. Osea, algoritmo hauek gai dira kentzeko bakarrik zikintasuna, bakarrik puntu txarroiek, baina gordetzen da bezertzeak oso ondo, detaileak oso ondo. Zergatik egin daiteke hau gaur egun eta duela eta 10 urte ezin zitekeen egin? Aurrerapen handiak egin direla modeloekin. Osea, hemen honen atzean dauden ekuazioak topatu dira duela 10 urte. Eta orduan algoritmo berriak dira, eta orduan askoz hobeto egiten dute euren lana. Eta hemen dago ere bai, nahiko matematikariak ibili dira mundu honetan nola garbitu irudiak, edo filmak, edo bideoak, edo gauza. Beste gauza bat irudien artean, nire irudi hau asko gustatzen jata, ikusi neban behin, itxaldi batean duela, 6 urte, nengoen kongreso batean, eta ikusi nuen hau orkestuta eta esan, da beretan miresgarria eta irudiak eskatu nizkion erakutsi zituen lankideak. Zer ikusten duzue zuek teleskopio batek hartutako irudi honetan? Teleskopio batek hartu dau irudi bat, eta hau da. Zer da, galaxia bat? Zer da? Eta ikusten ezer ez. Bueno, irudi honetatik begira ze ateratzen den. Satelite bat dago. Ze gertatzen zen, egun horretan argazki hau hartu zanean turbulentzia handia zegoen atmosferan, eta orduan teleskopio horrek hartu zuen irudi hau. Irudi horretan dago atzean dago benetako satelita, eta dago zarata asko, zarata da hori turbulentzia, atmosferan. Baina lankide honek, Raymond Chan, Hong Kongen lan egiten duena, bera da gai, irudi honetatik hau ateratzeko. Osea, berari eman zioten hau, eta berak lortu zuen hau. Da hau txarto, ez? Benetan ikusi nuenean, esan nion, Raymond Mesedez, eman irudi hoiek erakutsiko ditut nire etxaldietan. Orduan, hemen garrantzizkoa da ere bai, berak egin zituen lau hauek, lorearekin esan dut lehen denbora pasatu dela hobeto egiteko lorearen garbiketa. Hemen ez, momentu berean egin zituen lau garbiketa hauek. Eta ikusten dozue, hemen ikusten da satelite, baina justo, ez? Ikusten da satelitea, ez detailerik, antena, baina ez detaile asko, hemen detaile asko ikusten dira, hemen gehiago eta hemen superondo ikusten da egitura eta dena. Eta zergatik egin lau gauza desberdin? Zergatik ez egin hau zuzenean, honena dana? Hau, honek denbora gehiago eta diru gehiago behar duelako. Orduan, segun enpresak, igual NASA zan, edo zakin nozan ze enpresa eukan satelite hau, segun enpresak zer nahi duen, batxutan ez du merezi detaile asko lortzea, eta nahikoa da eukitzea hau edo detaile hau. Segun nahi duten, bakarrik ikusi antena ondo dagoen edo ez dagoen ondo. Segun zer nahi duten, erabiltzen dute filtro hau, edo filtro hau, edo filtro hau, edo filtro hau. Eta zer esan nahi du filtro desberdinak? Bazain nahi du, seguramente, algoritmo desberdina erabiltzea parametro desberdinekin. Eta segun detaile asko nahi diren edo ez, erabiltzen da, lortzen da edo hau, edo hau, edo hau. Baina, lau hauek lortu zituzten gauza honetatik. Eta nahiko harrigarria da. Eta Raymond Chan da matematikaria ere bai, Ez da ingenieria, ez da. Beste gauza bat interesgarria irudien munduan da konpresioa. Hau, denok erabiltzen dugu denbora guztian. Gure ordinagailuetan, gure telefonoetan, argazkiak egiten ditugunean, denbora guztian, eta irudiak egiten ditugunean, guk ikusten dugu, adibidez, ez dakit,
Viena.jpeg ikusten dugu, beti JPEG hitza ikusten dugu formatoan, irudien formatoan. Bueno, zer da JPEG? JPEG da protokolo bat konprimitzeko. Zergatik, irudi bat hartzen dugunean, detaile asko dagoz. Baina, detaile asko nahi baditugu, argazkiak hartuko dau leku handia gure ordenagailuan edo gure telefonoan. Orduan, segun zenbat memoria daukogun, nahi dugu detaile asko euki edo ez. Eta egiten dugu nada konpromiso bat. Nahi dugu nahiko detaile, polita egoteko argazkia, baina ez dugu nahi prezizio oso handia segun zenbat memoria daukogun telefonoan edo ordenagailuan. Bueno, hori egiten da programa batekin. Programa hori JPEG deitzen da. Bueno, hemen egingo dugu proba bat. Hau zan, argazki bat, arrano batena, esan oso handia, baina, bueno, en fin, denbora hartan, 192 kilobytes. Oso handia, baina, bueno, persona bate konprimitu nahi zuen argazki hau. Vale. Eta zer nahi zuen? Konprimitu nahi zuen euneko bat gutxi gora ikusten duzue, hemen 192 eta hemen 1,6. Da euneko bateko konpresioa, da gutxi gora bera. Baina hemen dagoz bi konpresio desberdin. Ikusten duzue, hemen 1,6, hemen 1,6. Dira, bi konpresio desberdin argazki honetatik. Baina ikusten duzue, behekoa da oso txarra. Ikusten da arrano badala, baina justo dago superpixelatuta eta nahiko itxusia. Lortu duzue konprimitzea, baina argazkia erakusteko benetan ez da. Hemen ikusten duzue beste konpresioa. Volumena berdina, ikusten duzue 1,6, 1,6. Konprimitu duzue berdin. Baina, hau nahiko ondo dago, ikusten da itsasoa, ikusten dira uinak, arranoa nahiko ondo, ez dago zehazki hau bezala, baina hile. Hau gordetzeko ez dago txarto. Zer da aldea honen eta honen artean? Baldea da denbora eta algoritmoa. Hau egin zan JPEG-ekin. JPEG zan algoritmo bat, programa bat, existitzen zana 2000 urtean baino lehenago. 2000 urtean baino lehenago egiten ziren konpresioak gure ordinagailuetan eta gure telefonoetan eta argazki makinetan JPEG erabiltzen zan, hau erabiltzen zan. Orduan, konprimitu nahi bazan asko, argazkiak oso itxusiak. 2000 urtetik aurrera, dago beste protokolo bat, deitzen dana JPEG 2000. Eta JPEG 2000 da gure ordinagailuetan gaur egun, eta gure telefonoetan gaur egun dagoen programa. Gaur egun. Argazki bat hartzen dugunean, hori funtzionatzen da. JPEG 2000 erabiliko da konprimitzeko irudia. Bueno, zer dago JPEG 2000 atzetik? Ze aldea zegoen? Zergatik protokolo hau honek egiten du hau asko sobeto bestea baino? Algoritmoa oso desberdina delako, teknologia desberdina dagoelako, teknologia matematikoa esan nahi dut, eta atzean dagoena, eta hemen dauden batzuk ezaguten, matematikari batzuk ezagutzen dute hori oso ondo, JPEG 2000-aren atzean dagoen teoria matematikoa deitzen da Winchell wavelet, Winchellen teoria. Winchellen teoria agertu zan, ez dakit igual Javi duo daki, 80 urteetan edo 90 urteetan gutxi gora bera, ingeniari batek, frantses, batek eduki zuen idea. Hitz egin zuen matematikari batekin, Yves Meyerrekin, Yves Meyer oso famatua hemen fakultate honetan askotan egondana. Eta matematikari hori pin izan teoria hori, Winchellen teoria deitzen dana, ikastera. Talde batekin, hasi ziren, oso abstraktua eta teoriko zan hasieran, ni gogoratzen naz, nahiko ondo hasi zanean. Oso abstraktua eta, baina laster konturatu ziren, teoria hori erabiltzen, konpresio modu oso ona egiteko eukiela, euren eskuetan. Eta orduan hasi ziren, ez bakarrik teoria egiten, baizik eta pentsatzen nola erabili hori konpresioko algoritmo berriak egiteko. Eta euren lanarekin eginda JPEG 2000, dago matematikaz josita.
Eta gure ordenagailuetan, gure telefonoetan, gure argazki makinetan, egunero edo zein momentutan erabiltzen ari da programa. Eta dago, da benetan uintxoen teoria atxean. Google, bueno, ez dut esango asko, baina Googleen algoritmo garrantzizkoena, PageRank deitzen dena, hor dago grafoen teoria, algebra lineala, beteta, osea, dena dago, matematikaz beteta, Googleen edozein gauza bilatzen duzunean. Orduan, gaur egun ere bai, neban amaitu nahi hau esan gabe, gaur egunean ere bai oso gauza iraultza handia da, adimen artifiziala eta big data eta gauza hori guztiak. Hor ere bai, gainbegiratutako eta gainbegiratu gabeko ikaskuntza, adimen artifiziala datuen zailkapena eta aztertzea eta horan, oso garrantzizkoa bihurtzen ari dana. Hor ere bai, jende asko pentsatzen du informatika dela, hori egiteko, algoritmo asko dagoz, nik esango nuke adimen artifizialaren protokoloen atzean, gutxi gora bera erdia informatikoa da, erdia matematika. Matematikak jokatzen dugu oso paper handia adimen artifizialeko metodo berrietan. Orduan, ondorioak matematika edo non dago. Espero ja ikusi dozuela. Benetan gure inguruan, gure tresnetan, gure osasune protokoloetan, leku guztietan, baina ez da ikusten, matematika dago. Matematikan gainean oinarritutako algoritmoak. Teknologia berrien garapenean, zerbitzu askoren antolaketan, logistikan adibidez, sendagai eta terapia berrien diseinuan eta abar luze bat. Ni bakarrik adibide batzu eman ditut, baina askoz gehiago eman alituen eta oso desberdinak. Eta egon da proiektu bat, baina ez dugu egin, ni egon nintzen proiektu horretan, Bruselasen mailan, pentsatu genduan, ondugun gozala edo zein tresna, telefono batean edo kotxe batean, matematikazko algoritmoa barruan nahiko garrantzizkoa baziren, ipintzeko logo bat Mat Inside. Intel Inside bezala, ordinagailuetan Mat Inside. Eta orduan jendea ikustiko zuen, telefono hartzen duten bakoitzean Mat Inside. Kotxe hartzen duten bakoitzean Mat Inside. Hegazkin bat hartzen dutenean Mat Inside. Eta ondo egongo zan, ze jendea konturatuko zen matematika oso garrantzizkoa dela gure munduan, ez bakarrik klaseak emateko, edo teoremak egiteko, baizik eta tresna berriak diseinatzeko. Eta bakarrik amaituko dut honekin, ikasketa bat egin da Europako herri batzuetan, neurtzeko matematikako inpaktua gizartean, ekonomian. Neurtu da, zein dan matematikaren partea barne produktu gordinean. Eta ikasketa hori egin da, Estatu Espainolean, Frantzian, Holandan eta Erresuma Batuan, uste dut, orain arte. Bakarrik emango dizkizuet, eta honekin amaitzen dut, zifrak Frantzian. 2015an egin zan ikasketa bat, eta beste 7 urte beranduago berriz. Neurtu da, ez dakit nola egin duen enpresa batek, zein da inpaktua, matematikako inpaktua, Frantziako ekonomian, baina ekonomia osoan. Barne produktu gordinean. Bueno, ikusi da, neurtu da, 16% inpaktatuta dagoela matematikaren erabilarekin. Da, enorme. Hau da, Frantziako ekonomia osoko 16% ikusten da matematikaren inpaktua. 7 urte beranduago, 18%. Zergatik? Orain enpresak eta askoz teknologikoagoa direlako, eta orduan, seguramente, matematikaren inpaktua handiagoa izango da. Eta ikusi, neurtu da ere bai, enpleguaren inpaktua, zenbat jendek erabiltzen du, ez matematikaria, baina beste enplegu batzuetan, zenbat jende erabiltzen du matematika euren lanean, eta ikusi da, Frantzian, enpleguaren 12% da itxela,
behar dute matematika, baina ez bakarrik gauza ebaketa errezak egiteko, baizik eta matematika nahiko ona, 12%. Eta 7 urte beranduago 13%. Beraz, hau da propaganda hutsa, baina ez da propaganda hutsa, hau nertu dute. Neutu dute, ez dakize metodo, nik ez dakit hori nola egiten den. Baina, eta ikusi da gainera, zenbakiak gutxi gora bera berdina direla estatu desberdinetan. Eta estatu desberdinetan ekonomia desberdina daude, industria tipoak desberdinak eta alan, baina zenbakiak onelakoa dira hau nertu den 3 estatuetan. Eta nik uste dut benetan erakusten du honek, benetan jende gehiago ikasi beharko zuela matematika, eta ez bakarrik matematikaren karreran, noski, baina baizik eta ingenieritzan eta medikuntzan eta leku askotan behar dela benetan matematika asko gauza hobeagoak eta gure gizartea hobeagoa egiteko. Mila esker. Zoragarria, eta esan barra dagore bai, lehenu ez dut esan, eta honako nahi nuen utzi, bera dela Euskal Herriko Unibertsitateko doktore honoris causa, ez da bakarri unibertsitate honetan, baina honetakoa da, eta da, azkenekoa izan zen fakultatea proposatutakoa Jocelyn Bell, oendara gutxi, eta aurrekoa bera izan zen. Eta ikusi dugu mostra erakutsi diguna. Eta orain, nik uste zuen txanda dela eta zuentzako galderak, nik uste galderak merezi dituela hitzaldi honek. Mesedez? Nahi duenak esku altza, mani pasako diot. Bueno, kaixo. Ni eta nire ondoko ikaslauek gaude matematikako lehenengo kurtsoan, eta nahi nizun galdetu, ea zer motivatu zizun zuri matematika ikastera, eta gero urteak pasala nola aldatu den zure pertzepzioa materiarena. Ni hasieran hemen ikasi nuenean, nire txat matematika zen guztiz teorikoa. Baina egin nuen tesia matematikari oso fumatu batekin, eta berak dauka idea matematika aplikatua izan behar duela. Osea, bakoitza egiten du nahi duena, batzu teorikoa, batzu aplikatua. Baina niri eman zidan, esan zidan azan, polita da ikastea matematika, baina zentzu bat daukien problemetan. Adibidez, fizikatik datorren problema bat, ikasi eta hola. Orduan, apurka-apurka hasi nintzen gauza aplikatuak edo aplikagarriak zirenak ikasten. Osea, hori izan nire bilakaera. Nik personalki ez dut euki kontraturik industriarekin eta holan, baina nire inguruan horrelako jende asko dago, eta orduan nik ikusi dut nola egiten diran gauza horiek. Ni nago gehiago teoria eta aplikazioaren artean, gutxi gora bera, baina nire taldean adibidez egon dira nire lana da gehiago fizika eta kimikari dedikatua, kimika molekular adibidez eta gauza horiek. Eta orduan nire taldean dago jendea enpresekin lan egiten duena. Nik egiten dut gehiago horretarako behar dan teoria eta batxutan algoritmo batzuk ere bai. Osea, ni apurka-apurka teoriatik joan nintzen aplikazioetara. Zergatik gustatzen zaidalako lan egiten dodanean ulertu zertarako balio duen. Baina gero, nire inguruan dago jendea nahiago duela guztiz gauza astratuak egitea. Nik uste dut dagoela lekua jende guztiarentzat. Baina nire gustatzen jata gauza aplikatuak. Besterik? Kontatu alko zenduna purtso bat, zelangoa dan erdibide horretan egotea, askotan, igual hori, edo iten dozu lan oso aplikatuan, edo teorian, baina nahiko gatza da erdibideko hori historia hori nola aplikatu, igual itzein behar duzu fizikari batzuekin, kimikarikin ulertu apur bat, beraien lana hori
traduzidu nolabait matematika hizkuntzara kontatu aldozu apurtxo bat zer erdi horretan egoteak suposatzen dauena edo? Bai, denbora hartu behar da, ze egia da, hitz egin behar da fizikariekin, edo kimikariekin, edo biologoekin, edo medikuekin, hor denbora eman behar da, ikasi behar da euren hizkuntza, erabiltzen duten hizkuntza, hitzak eta holan, metodologia ere bai, eta orduan nahiko denbora pasatu behar da, baina polita da ere bai, ze ikasten dira gauza berriak, eta gero ikasketa batzuk egiten dira, eta gero hori begiratzen da nola funtzionatzen duen errealitatean, parametroak aldatzen dituzu, eurekin hitz egiten. Polita da, baina nahiko denbora pasatu behar da. Orduan, batzuk nahiago dute egitea euren teorema, zuzenean eta publikatu eta holan. Normalean, denbora pizkat galtzen da, gero, barruan zaudenean, azten zala publikatzen. Eta baina dago momentu bat, pizka zaila danaz, ezagoz, inbertitzen denboran, hori ikasten, gauza berriak ikasten, baina nik uste merezi duela. Laguntzen du asko, departamentu batean egotean non gauza horiek egiten diren. Orduan ikusten da jendean nola egiten duen lan, zenbat denbora ematen duten beste espezialitateko jendeekin hitz egiten, neurtu behar da pizkat, ikusi behar da zenbat denbora pasatu behar da zure teoria egiten eta zenbat denbora bestekin hitz egiten eta ikasten da hori apurka-apurka. Hasieran zaila da. Nik galdetu nahi nuke batez ere lehenengo mailako ikasleak esan duten hauei begira, ze hasi dira orain eta ikusten dituzte arlo desberdin asko, orain arte matematika bat zen, eta arlo desberdin asko. Orduan, gustatuko litzaidak zuk esatea, zuk ze arlotan lan egiten duzun gehien, eta ze arloekin kolaboratu behar duzun ikerkuntza aurrera eramateko. Ikus dezaten nola dagoen dena konektatua. Ni analista naiz, ni analisi matematikoan lan egiten dut, baina nahiko ere bai deitzen dena fizika matematikoan. Ni nago pizkat fizika eta matematikaren artean egiten dut lan, analiziarekin, probabilitate pizkat, noizean behin, baina adibidez nik ez dut egiten geometria, topologia, egiten dut basikoa bai, denok egiten dugu, baina edo algebrarik ez. Baina lekua dago guztietatik ikusten da lehen, matematika aplikatuak egiten zituztenak, ziren gehienak analistak ekuazioko jendea, analisis numerikoa, eta baina gaur egun ikusten dira geometriako ikerlariak, topologiakoak, ikusten da jendea arlo guztietan aplikazioak egiten. Behar da, matematika osoa behar da aplikazioetan, segun problema, segun modeloan olakoa dan. Orduan, aukeratu behar da zer ikasle bat bazarie, ikusi ze gustatzen zaizuen. Niretzat garrantzizkoena da, lan egiten dugunean posik egotea, ez? Orduan, gustatzen bazaizue gehiago geometria edo analizia edo ezaki zer, hori egin tesia nahi baduzu edo master bat edo nahi dana, ez? Baina, izan behar da gustuko gauza bat nik esango nuke. Nik analista naiz eta benetan gustatzen zait hori. Batxutan lan egiten dut besteekin, geometrian edo, baina, bakoitza berea. Eta guztientzat dago lekua. Horrekin lotuta nik egingo izu galdera bat. Nik uste dut, printzipioz egon gintezkeela zentru paregabe batean. Zer hemen daude fizikaria, kimikaria, biologoa, biokimikoak eta ber. Orduan, importantea izango litzateke, matematikariak eta besteek ere bai, elkarlanean denbora gehiago inbertitzea ikasteko eta gero zuk esan duzuna ateratzeko, eta leku hona izan daitekela. Horrek esan nahi du, bultzatuko beharreko genukela, horrelako, beti hitz egiten dugu interdisziplinateare izateaz, eta hori, azkenean itzutxa dira, baina igual modu oso askoz konkretuagoan egin beharko genuke. Hori egin beharko litzateke, baina egia da, zaila dela, denbora behar da, eta elkar ulertu eta holan. Baina dago beste arazo bat. Kalitatea neurtzea. Bi gauzen artean zaudenean, ez zaude batean, ez zaude bestean. Orduan, postu bat eskatzen duzunean, promozio bat, ez daki zer, nork neurtzen du hori.
honek, hauek edo hauek. Eta zaila da, eta hor aulkien artean zaudenean, arrisku bat dago. Orduan horregatik zaila da, gazteekin kontu zibili behar da horrelako gaietan tesi bat bultzatzen danean edolan, ze arrisku bat dago. Gero ja ondo zauzenean, postu bat daukozunean eta holan, lekua dago gauza horiek egiteko. Baina pizkat zaila da, ze gure sistemek ez dakie nola neurtu kalitatea arlo bi edo hiruen artean zaudenean. Ados, eta hemen gertatzen da, proiektok eskatzen direnean, ere bai, interdisciplinaritatea dagoenean beti arazoak egoten direla, nola neurtu hori. Beste galderarik? Ez bali madagoni, beste bat badaukat ere bai, baina ja itzaldiarekin lotuta, bi gauza gustatu zaizkit, gustatu edo atentzio ditu diate asko, bata belauntziarena. Osea, belauntziarena, Quartier edo ez dakizen zen egin duena talde horrek, paradigmaren aldaketaz hitz egiten ari zara. Zertaz? Paradigmaren aldaketaz. Bai. Hau da, barku bat nola eginda. Azkenean izan da, aurretik ikasitakoa, gero hobetzen joan da, eta gero eta hobeagoa. Eta hauek egiten ari direna, da, argita garbi egongo dira, ingeniariak eta fisikariak eta kimikariak, baino hasten dira gutxi gora bera zerotik, nola baita esateko. Edo ez, galdera hori da, niri horrek harritxu nahu. Katamarana da, belauntziak eta hori. Ja, ez baino karrerak irabazi behar ditu, argita garbi. Bai. Material berriak, forma berriak, dena berria izan da. Horregatik. Esan zieten barra libre. Dirua dago. Lan egin eta guk irabazi nahi ditugu sariak. Eta egin zuten, eta irabazi zituen sariak. Eta gero bigarren puntuare bai izan da irudiarena, satelitearena. Kara, problema handia dago kosmologian bereziki, azkenean zarataren problema, nola ateratzen ditugu irudiak, klaro, kasu honetan hori ikusi egiten da. Baina hau aplikazitekeen urrun dauden beste hainbat objektuetarako. Eta gara, hori oso garantzitsua eta interesgarria izan daiteke. Hombre, algoritmo hauek adibidez, hau da bakarrik irudi bat, ez? Bai. Baina adibidez, gure satelite hartzen dituzten argazkiak lurrakoak adibidez, behar da gauza automatiko bat. Ez da bakarrik irudi bat nola tratatu. Orduan, euki behar da gauza nahiko robusta, osea, protokoloa izango da nahiko tratatzeko arazo guztiak. Egon daitezke odeiak, egon daitezke, ez dakiz zer, ostakuluak erdian, egon daiteke. Orduan, lan ez da bakarrik irudi bat tratatzea, baizik eta kontinuo, orduan, eta hori egiteko dago jendea, osea, dago taldeak hori egiten. Gaur egun, NASAk hartzen dituen, NASAk edo ESAk, adibidez gure inguruan, lurraren inguruan begiratzen dutenean, hartzen ari dira irudiak denbora guztian, mundukoak. Hori tratatzen dira, automatikoki. Eta honelako filtroekin, honelako programekin. Benetan, gauza hauek erabiltzen dira egunero egoera askotan. Polita da, benetar erabiltzen dela. Beste galderaren bat? Bai, hemen daude, Wendi pikeiego. Ni galdetu nahi dizut pizkat zure hitzea, algoritmoi buruz eta algoritmo eskutui buruz hitz egin duzu, eta gaur egun oso moda, edo entzuten ari gara denbora guztian adimen artifizialari buruz, eta bereziki alarmak piztu dira ChatGPT-rekin, ChatGPT-rekin, eta bar. Eta jakin nahi nuke pizka bat, eta klaro, horatzean algoritmoak daude, eta erabiltzaileek ez dakigu zer dagoen atzean, eta askotan, itxu sinisten dugu, ematen digut, ordenagailuak ematen diguna, internetek ematen diguna, eta jakin nahi nuke pizka bat, ze uste duzun, edo zure inguruan, zer hitz egiten dan horren inguruan, ze arriskuak egon daitezken bilakaera honekin, edo pizka bat zure ikuspegia. Gauza bidagoz, gauza bat teknikoa da, adimen artifizialeko gaur egun erabiltzen dira algoritmoak, oso ondo, osea, gauza batzuk egiten dituzte super ondo, mirakulo bat ematen dau, baina inok ez daki zergatik. Eta hori da pizka, adibidez egiten dute gauza batzuk oso zailkatu, datu asko adibidez,
Eta da, egiten dute momentu batean, eta miresgarria. Baina gero ez daki egiten 3 gehi 2 berdin 5. Osea, gauza batzuk egiten dituzte oso ondo, beste gauza batzuk ez. Baina, pizkat txarto dagoena da, inok ez duela ulertzen zergatik funtzionatzen duten hain ondo. Eta hor lan egiten duten persone, arduratuta daude. Ni egon nintzen behin hitz egiten deep learningeko sortzaile batekin, eta berak esaten zidan, beldurra ematen dau. Hain ondo funtzionatzea, jende guztia pentsatzen du orain erabiliko ditugu algoritmo hauek edonon, eta egongo da egun batean, erabilera kritiko batean, igual ez du funtzionatuko, edo txarto funtzionatuko du. Zergatik, ez dakigulako zergatik funtzionatzen duen ondo, edo noiz funtzionatzen duen ondo. Orduan, arazo handia dago hor. Eta jende asko dago lanean, baina momentuz ez da ulertu zein dan atzean dagoen egitura hain ondo funtzionatzeko kasu askotan. Bigarrena da etikazko asuntua. Algoritmo hauek erabili aldira gauza onak edo txarrak egiteko. Eta ez dago legerik. Adibidez, joan den astean irakurri nuen artikulu bat, egon dira orain persona batzuk nahiko garrantzizkoak mundu honetan, eskatu dutena denbora bat lasaitu, ez egitu gauzak egiten, eta saiatu gaitezen erregelak egiten. Bestela edozer egin daiteke, gauza oso onak eta gauza oso txarrak. Gauza guztiekin bezala. Eta ez badago erregelarik, ez dago legerik, bai, da beldurgarria. Eta horretaz jende asko pentsatzen ari da. Baina bitartean, auskalo zer egiten ari da. Ni galdera bat egin nahiko nintzuke, zu eremu matematikoaz aitu zara hitz egiten, da eremu matematiko baten badaude 3 funtsezko elementu. Alde batetik aldagaiak, bakoitza bere eremuan, magultasuna daukaterako, bestetik parametroak, gauza finkoak, eta bestetik barrun dauden dinamika. Urte askotan, hori aztertzeko bidea izan da, fizikaloko legea, dinamika pixka bat eratzeko edo, fizikako legeak behiratu dugu, intuizioa ikusteko ze ekuazioak pixka bat eman behar zuten soluzioa. Baina azken 10-20 urtetan, baliabide informatikok asko garatu dira, sensorizazioa baita, datu bilketa ere. Orduan, beste korronte paraleloa ireki da. Eta orduan, pixka bat dinamika horiek ekuazioen bitartez azaldu beharrean, pixka bat ikusitan nahi izan da, patroiak ikusi eta tresna. Simplenetatik, erregresio lineal bat adibidez, konplexu eta ilunenetara sare neuronanak, oso sakona direnak. Orduan, noski, eta haude, desatoztasun handirik, normalean datozko badaude eta baita ezaguten baldin bada dinamika, 2 ereduek emango dute zerbait antzekoa. Baina, kasu konplexunetan, guain daukegu 2 bide, bai diru inbertitzeko, ikertzaileak dedikatzeko, orduan, etorkizunean, urrengo 10 urtetan ze ikusten duzu. 2 bide horiek, konpenetatuko diela, paraleloki edo borrokatuko diela, edo gizarte ikertzaileek aukeratuko dutela bat gehiago bestea, baino nola ikusten duzu 2 bide horiek. Eskerrik asko. Biak elkarrekin joan behar dutela. Eta ikusten da gainera gaur egun ja enpresa handiek daukiez gauza bat ditzen dena biki numerikoak, numerical twins. Eta horrek zer dira? Hori da modelo bat eta datuak. Eta orduan, modeloa funtzionatzen du, generatzen dau, eta dauka biki bat errealitateko datuak. Eta orduan, modeloaren parametroak aldatzen dira datuekin. Osea, biak elkarrekin aurrera, zezin da bakarrik datuak erabili, gauza batzurekin bai, ez dena egiteko. Orduan, nire ustez etorkizuna izango da biak, baina biak elkarrekin lanean. Osea, modeloak hobeagoak egiten, edo egunero, parametroak aldatu datuekin. Hori da nire, eta usteot nahiko jendea, osea, benetan, jendea esaten dugu, modeloak abandonatu behar ditugu orain, baditugu datuak, eta orduan erabili horiek, aztertu eta puntu.
baina ez gauza asko modelatu behar dira. Eta orduan nire ustez, datuak ere garrantzizkoa dirak, biekin asko sobeto egingo dugu, nire ustez. Baina gauza batzuk igual bakarrik datuekin, gauza batzuk modeloekin, baina gauza oso komplexuak industrian eta izango dira gauza biak, nire ustez. Beste galderarik? Bai, oso ondo. Askotan esatea olako mailatan kompetibitatea eta asko da hola eta disiplina asko eskatzeala. Alko zenun deskribitu pixkat esperientzialdetikan nola dan olako maila baten lanaitea? Baina kompetizioa arlo batean edo arloen Bai, matematikari arten eta hola. kompetizioa? Bai. Bueno, ez dakit. Ez dakit nik, bueno, batzu egiten dute gauza bat, beste, ez dakit nik hainbeste kompetizioa dagoen. Bueno, bizitzan dago, ez? Baina ez gehiago, bizitzan normalean baino gehiago, ez nuke esango. Nik azkenean, bueno, egia esan, ez dut sufritu horregatik, ez dakit, osea, bai, egia da, problema batean zaude lanean, eta beste talde bat dago ere bai, eta batxutan eurek egiten dute zu baino lehenago, baina, bueno, pues, holanda bizitza, eta bez, nik osasuntzua ikusten dut. Osea, segun nola egiten diran gauza horiek. Ondo edo txarto, orduan, kompetizioz osasuntzua bada, ondo, denak aurrera. Besteren bat? Bueno, ez bali madala, ustez beste txalo sarta handia merezi duela. Mila esker eta ondo segi zure ikasketetan. Bueno, eta esan ere bai, beti leku izango duzula gure artean, beti ongi etorri izango zarela. Mila esker.